horretarako oinarria izan daitekena edo aurkeztu berri duzue, berralda helduko diogu mamiari, baina lehenbizi laburpena dakar Jon Telleria lankideak. Bi bloke nagusi ditu Bilduren proposamenak, batetik ongizatea bermatzeko behar materialak asetzea helburu, bestetik, baina norabide berean aberastasunaren banaketa erradikala. 5 puntu dituzte bloke hauetako bakoitzak. Lehena, energiari dagokiona, ikuspegi luzean azpiegitura publiko komunitario energetiko berriztagarriak sustatu asmo ditu. Energia ekoizpen kostuaren antzeko prezioan eskaini ahal izateko erabiltzaileei. Arlo berean, berehalako neurria, enpresa elektrikoen irabaziei zerga gehiago ezartzea, herritarrek energia prezio justu batean jaso dezaten. Mikel Otero. Proposatzen dugu energiaren merkatuan esku sartu behar dugula, zenbat behar beste. Bono energetiko bat ere proposatu dute 40.000 euro arteko soldata dutenentzat eta autonomo eta enpresa txikientzat. Bigarrena, soldatei eta pentsioi dagokiona bien igoera proposatu du. 3. puntua etxebizitzarena da, besteak beste alokairuan eskainiko liratekeen etxebizitza kopurua areagotzea proposatu du. Horretarako bankuen irabaziei zerga gehiago jarriz. Gainera muga jarri nahi die alokairuen prezioei eta bankuei hipotekaren prezioari muga bat jartzera behartu. Jose Abaurrea. Oroituko zarete garai batean Euribor indizea zenbaki negatiboetan egon zen. Eta bankuetxeek bilatu zuten sistema bat beraien galerak neurtzeko eta blindatzeko. Bueno, orain kontrako egoera batean gaude eta onartezina da neurri gabeko mozkinak biltzea. Eta hori gainera biztanleak pobretzen diren bitartean ematen badira. 4. puntua zerbitzu publikoen indartzeari dagokiona da. Osasuna nabarmendu dute independentistek eta txoke plan bat ere proposatu dute. Osakidetzan eta osasun bidean behin-behinekotasuna 8% gutxituko lukeena. Gainera, 24.000 eurotik berako errenta dutenentzat haurreskolak debalde lirateke. Lehen bloke honetako 5. puntua garraio publikoaren ingurukoa da. Honen doakotasuna edatu nahi du adintarte batzutan eta 180 arteko bonifikazioak denentzat. Bigarren blokean erreforma fiskala da bie puntua, proposatutako neurriak bideragarri egingo lituzkena, helburua argia gehien dutenek gehiago ordaintzea. Sozietateen zergaren zuzentze bat eta gutxien kobratzen dutenentzat zuzeneko diru laguntzak aurreikusi ditu EH Bilduk. 7. puntua enpresen irabaziei dagokiona, puntu honetan euskal eredu enpresarial berri bat proposatu dute independentistek, iraultzaz mintzo dira. Enpresarien konpromisoa bilatu nahi du EH Bilduk, euskal enpresek kanpoko kapitalari sal ez daitezen eta irabaziak banatu ordez hoiek enpresan geratzeko, inbertsioetan edo langileen baldintzak hobetzen. Peio Txandiano. Dugu ziurgabetasun ekonomiko hain larriko garai honetan, enpresek ez dituzketela dividenduak banatu beharko. Negoziazio kolektiboaren bitartez, erabaki zein den irabazi hoien banaketa egokiena, justuena eta eraginkorren. 8. puntua gutxieneko soldatari dagokio eta 1.400 eurotan jarreko luke, inbertsio politika berriari dagokio 9. puntua, lehentasun aldaketa bat proposatu dute independentistek, elikadura sistema eta transizio energetikoa nabarmenduz, bazter utzi beharko lirateke HTren moduko azpiegitura handiak. Oraingoz bertamera utzi eta auziari irten bidea emateko eztabaida publikoa proposatu dute. 10. eta azken puntua diru sarrera berme berriak sortzea da eta hor nabarmentzeko neurrietako bat, seme-alabek 18 urte bete arte, hileroko 200 euroko prestazio unibertsal bat ezartzea proposatu duela EH Bilduk. Hauxe beraz, ongizate hitzarmenean edo jaso duzuenaren laburpena, esan dugu 10 neurri, 5 aberastasuna modu justagoan banatzera begiratuta, beste 5 ongizatea hobetzeko, eta azken finean guztia barne biltzen duena abiapuntuan esan duguna, herri ituna, herri akordioaren beharra. Guztiok duzue ahotan, esan dugu, alderdi guztiok duzue ahotan, zalantza nagusiena da, ia iritsiko ote diren edo guztiek ulertzen ote duzuen herri itun bat norabide berean. Eta hau diot, esaterako Gasteizko legebiltzarrean, alderdi nagusien zaretenok, EAJak eta EH Bilduk oso bestelako irudian mantzenutelako. Ez dakit zuek ze aurre ikuspen egiten duzuen. Bai, bueno, guk uste dugu falta dela garai honen inguruko azterketa zorrotz bat, ez? Nik uste dut deno garela kostiente beste garai politiko, ekonomiko, historiko baten sartu garela, ez? Pandemia etorri zen garai hartan,
diskurso publikotan eta asko azpimarratzen zen normalitate zaharrera bultatzea zela lehentasuna, baina ja pandemia gaindituta, baina ondoren gerra etorrita eta ondorio sozioekonomikoak ja koiunturalak ez diela denok argi daukagularik, guk uste dugu kostiente izan behar gara eta asumitu behar dugula sartu garela ja bete-betean garai berri baten. Eta beraz horrek eskatzen du analisi serio bat egitea bizi dugun egoerarena eta bizi dugun garaiarena. Eta horrek eramango gintuzke noski ikustera herria nola dagoen garai hortan eta zer den zuzendu behar dugun aztertzera. Gure ustez ez goaz bide honetik. Eta zoritzarrez, oraindik ere, diskurso publikoetan batzutan, gehiago pisatzen du epe laburreko ikuspegi horrek, ez? Nolabait alderdi politiko bakoitzak bere epe laburreko interes partidista horiek zaintzeko behar dituen diskurso politiko horiek benetan herri ikuspegi sakon batek baino, eta garai honi eusteko behar dugun benetako ikuspegi sakon horrek baino, ez. Aipatu duzu, ez goazela bide honetik, horregatik aldi baterako neurriak izango liratekenak, baino neurri estrukturalak dira orokorrean planteatu dituzuenak. Galdera da, ez ote goazen berandu horiek hartzeko? Segurazki bai. Eta gainera, nahiko nabarmena da, segurazki Espainiako gobernuak ireki dituela eztabaida batzuk, hemen aspaldi irekiak beharko lituzketenak, ez? Adibidez, zerga erreformarena. Komunidade Autonomoan 2017an esan zuen Azpiazu sailburuak zerga erreforma bati usteko momentua zela, eta 5 urte pasatu dira. Eta ez dira edozein 5 urte izan, ez? Uste dugu denbora preziatua galdu dela, ez? Eta orain, nolabait eta neurri baten, Espainiako gobernuak jada fiskalitatearen atal kasi guztiak, ez? Ukitu ditu edo planteatzen du behintzat erreformak, modu batekoak ala bestekoak, fiskalitatearen atal gehientsunetan, ez? Beraz, ez da bai ireki da. Eta ez da ireki euskal ikuspegi batetik edo Euskal Herrian egin dugulako hausnarketa propio bat eta pentsatu dugulako garai hontan aberastasuna birbanatzeko eta halako fiskalitate bat behar du, eta gainera, baduzkagu eskumen asko, ez? Gure fiskalitate propioa garatzeko, ireki da, beste batzuek ireki dutelako, ez? Beraz, nabarmena da, gauza askotan berandu goazela. Eta urte gehiegi pasatu ditugula, segurtasun sensazio faltsu bat, ez? Proiektatzen euskal instituzioetatik. Nolabait dena kontrolpean bagenu bezala, eta herri hau etorkizunari aurre egiteko prest balego bezala, ez? Gaur da eguna oraindik mezu horiek ematen direna, ez? Eta hori arazoa da. Ze horrek eramaten gaitu, hori, ez? Lehen esan dagoa, ez? Gehiago placebo politika bat egitera, ez? Eta ez benetan, euskal gizarteari mezu, ez dugu zango gordina, baina bai mezu irmo bat ematera, mezu errealista bat, baina esperantzagarri bat ere bai, ez? Eta da, arazoak handia direla, erronkak izugarriak, baina Euskal Herritika izan gaitezkela guzti egoera honi aurre egiteko, ez? Baina batarako, kostiente izan behar gara, ze egoretan gauden, eta hasi behar gara, gauzak diren bezala esatetik, ez? Zuek sostengatzen duzu badagoela aberastasuna sortzeko aukera, badagoela modu aberastasun hori nolabait ere banatzeko, eta aipatu duzu horretarako adibidez zerga sistemaren erreforma sakon bat egitea badagoela, eta laburpenean entzun dugu, ez, enpresa energetikoen irabaziei zerga bereziak jartzeko proposamena edo luzatu duzuela. Hori berez, Espainia mailan lantzen ari den aukeretako bada, egia da kasu honetan aldi baterako neurria izango litzatekela, baina era berean retizentziak ere agertu dira enpresa energetiko horietatik bertatik, eta hor oso gogoan ditugu esaterako Josu Jon Imaz Repsoleko kontseilari delegatuak esan zituenak. Ez dakit alde batetik, ez, gobernuak duen aldi baterako jarrera horrekin, zein aurkitzen diren retizentzia horrekin, egingarria ote den proposamen bat ote den. Esan nahi dut, batez ere herritarre pentsatu dezaketelako, ez, panorama hau izan da, bere horretan gerratu daiteken neurri badela. Zer uste duzu zaik? Josu Jon Imazek hori esan da gero gauza gertatu dira, ez? Espainiak iragarri zuen prestazio patrimonial baten bitartez, nolabait enpresa energetiko handien kasuntan diru sarrerak grabatzeko
proposamen bat, eta ondoren etorri zen Europar Batasuna eta Europar Komisioa Ursula von der Leyenen eskutik esatera tasa bat jarri behar zela Europa mailan, ez diru sarrera baizik eta irabaziak, mozkinoiek, enpresa energetiko handien mozkinak grabatzeko, ez. Behan non gelditu dien Josu Jon Imazen hitzak, ez? Oso artikulu beligeranteak idatzi zituen, esanez, hori auzitegiek atzera botako luketela eta ez daukela esankarik ez bururik. Ursula von der Leyen bezalako persona batek, politikari konservadore batek eta Europar Komisioaren lehendakaria denak, ez, planteatu du baietz mozkinoiek grabatu behar direla. Eta Nazio Batuen erakundetako idazkari nagusiak esan du mozkinoiek ilegitimoa direla, inmoralak direla, ez. Horrek ematen du neurria Euskal Herriko botere ekonomiko batek, ez, eta asko agintzen duen, eta bertako gobernuetan influentzia gaitasun handia daukan botere ekonomiko batek, eta gainera lobby lana egitera dedikatzen den botere ekonomiko hori, non dagoen termino ideologiko eta politikoetan bizidun garai hontan, ez. Nabarmena da sektore energetikoan esku hartu behar dela. Sektore estrategikoa delako, bagoazelako krisi energetiko larri baten gaudelako, krisi energetiko hori azkartuko delako, baina datozen garaietan, eta Europan zer esanik ez, gertatu den guztiarekin, Nord Streamen bueltan eta gertatu den guztiarekin, eta nahi baldin badu benetan, herritarrek eta bertako enpresek energia, prezio onargarrietan, justuetan eskuratzea, hortarako behar da esku hartze publiko bat goiti berakoa, energia merkatuan. Eta hori da, hain da hori nabarmena, baina Europar Batasunak berak ere iragarri duela energia elektrikoaren merkatu maiorista hori erreformatu behar dela. Eta ja ez dela aski nolabait gasaren prezioa topatzearekin, neurri askoz estrukturalago batzuk ere hartu behar direla. Horrek eskala ezberdinetako esku hartze bat eskatuko du, eta guk geuk Euskal Herritik ere pentsatu dezakegu dauzkagun aukerekin, dauzkagun baliabideekin eta gaitasunekin hori nola egingo den, ez? Eta hemen energia berriztagarrien aldeko autu bat egin behar da, hori inork ez du zalantza jartzen, eta guk ongizate hitzarmena esaten duguna da, energia berriztagarrien azpigiturak eskema oligopolistatik kanpo garatu behar direla. Eta beraz, behar dela eredu bat publikoa, komunitaria, non kontrol publikoa egongo den, eta non bermatuko den, sortuko den energia guztia bertan konsumituko dela, eta ekoizpen preziotik gertu eskainiko zaiela bertako herritarrei eta bertako enpresei. Hitz egin dezagun bada, azpi egituretaz, bihar etorriko dira azpi dira Statkrafeko Norvegiako enpresako arduradunak, beraien proposamen zehatza edo aurkeztera, azpeitiako herritarrei ezagutzen dira, zertzela da batzuk dagoeneko. Esango dugu horren inguruan, batzuk ongi etorria eman dizuetela iritziz aldatu duzuelakoan, beste batzuk aldiz kritiko dira proposamenarekin berarekin abia puntutik, esaten dute ez direla fio, enpresa horrek egiten duten eskaintzaz. Egia esatera gaurko zaila dirudi honen guztiaren inguruko oreka, ez dakizuen nola ikusten duzuen. Bai, uste dugu Statkraften afera hontaz gain, bizkate eztabaida edo gaia hartu behar dugula ikuspegi zabalago batetik, ez. Uste dugu herri honi iritsi zaiola energia burujabetzan inguruko gogoeta sakon bat egiteko, garaia. Askotan eta luzaz, ezker independentismoak eta ezker soberanismoak aldarrikatu du energia burujabetza, ez. Orain, krisi energetiko batean gaudelarik eta krisi ekologiko, krisi klimatiko batean gaudelarik eta krisi klimatiko hori gainera uste baino modu azkarragoan azeleratzen ari dela ja ziurtatuta eta zientziak ja evidentziak eta datuak mai gaina jarrita, momentua iritsi zaigu herri bezala eta gizarte bezala energia burujabetzaren inguruko ariketa sakon bat egiteko, ez. Ze herri honek dauka realitate oso gordin bat testu inguruntan, krisi energetikoen testu inguruan eta krisi ekologikoaren testu inguruan. Daukagu sekulako konsumo energetikoa, kasi 3 planeta konsumitzen ditugu. Sekulako dependentzia erregai fosilekiko, EAen, adibidez, gure energia berriztagarrien garapen endogenoa erreala ez da 100% iristen, eta sekulako dependentzia kanpoarekiko. Gure konsumitzen du energiaren 180%-tik gora kanpotik ekartzen dugu. Beraz, zin okerrago geundeke alako kontestu historiko batean. Beraz, energia burujabetzak bi aspektu izango lituzke, bat da datozen urteetan,
21. mende honen lehen erdialdean, pentsatu behar dugu, eta herri honek hortara jo behar du, konsumitzen duen energiaren zati handi bat bertan ekoiztera. Hau da, territorializatu lurraldetu egin behar du gure konsumo energetikoa. Eta esan dugun bezala, 90% gaur kanpotik ekartzen du eta fosila da, jatorriz. Horrek eramango gaitu aste ariketa potente bat egitera, ez da zenbat energia konsumitu behar dugu. Hau da, ze ongizate eredu nahi du, eta zenbat konsumo energetikoa eskatzen du. Eta biztan da, energia konsumo primariaren murrizketa drastiko batera jo behar dugula. Demagun 150, ez? Egun konsumitzen duguna 150 konsumitu beharko nukela momentu baten, asko jota, ez? Eta horrek eskatzen du, horrekin batera, erregai fosiak alboratzea. Ze, naiz eta pentsatu energia konsumoaren murrizketa drastiko bat, ez? Hala ere, faltako litzai gutxi gora, beste erdia, gaur egun jatorri fosia daukana, ordezkatu behar duguna erregai energia berriztagarren gatik, ez? Hori da, daukagun arazo energetikoaren tamaina, ez? Hori da faseta bat, eta ariketa hori abordatu behar da, herri bezala batozen urteetan. Eta bestea da, gure baliabide edo energiaren sorkuntza baliabideen jabetza publiko kolektibo batera jo behar dugula. Ze gaur egun hori oligopoli baten eskutan dago. Eta ez daukagu buru jabetzarik, gure energia ekoizpen baliabide hoiena, ez? Eta hor, planteatu behar da, eredu berri bat, eta, StarCraften planteamenduarekin aztertzeko dagoena da, ia horrek ate bat ireki lezakeen bestelako eredu bat pentsatzeko, ez? Bestelako eredu bat planteatzeko. Hau da, eredu bat non lehen esan dako, ez? Produzitzen energia bertan konsumitzen den, eskaintzen den energia hori, eskaintzen den sorkuntza preziotik oso gertu, eta badagoen kontrol publiko bat, eta horrekin emango gintuzke jabetza eredu berri batera, jabetza eredu publiko komunitario batera, non bermatzen den azpiegitura horiek herri interese zerbitzua duela, eta ez eskema edo enpresa energetiko handien zerbitzura. Eta gaurko CH Bilduri dagokionez, StarCraften proposamenaren ate hori zer dago? Erdi irekita, erdi itxita? Astapenetan gaude, ez? Eta zoritxarrez, iraian zehar, eztabaida hau eraman da terreno mediatikora, modu esango nuke interesatu batean, eta horrek ekidin du eztabaida sosegatuago bat, ez? Dakiguna da, enpresa honek adierazi duela borondatea alako bide bat esploratzeko, eta alako planteamendu bat eraikitzeko herri afektatuekin batera, ez? Edo komunitate lokal eta udal eta erreterekin batera, ez? Hori da, momentuz dakiguna, intentzioik adierazi dituzte idatziz eta registratu dituzte udaletan. Hortik aurrera ez dakigu ezer. Ze halako eredurik ez da existitzen estatu osoan. Ez dakigu horrek, ikuspegi finantziero batetik, ze formulazio izango lukeen, ikuspegi juridiko batetik, ze formulazio izan dezakeen. Ez dakigu, benetan, proiektu hien afekzio medioambientala zein den. Ez dakigu, inkluso, rekurso aizerik ere badagoen halako proiektu bat eskaintzeko, eta horrek ekonomikoki ze biderarretasun izan dezakeen. Ez dakigu ezer. Dakiguna da, etorri dela enpresa bat, eta norvegiarra da, eta egun publikoa da, baina hori kasuntan gutxineko alitzateke, edo ez dakigu, edo zein kasutan intentzio batzuk adierazi ditu, eta uste dugu merezi duela esploratzea halako bide bat posible ote litzateken, ze posible balitz horrek dimentsio berri bat irekiko luke. Hau da, gaur egun halako azpiegiturak oligopolioan eskutan daude, datoz, eraikitze dituzte parke horiek, afekzioa sortzen dute, ez dago inolako onura komunitariorik, sortzenen energia eramaten dute, saltze dute merkatu maioristan, eta gero herritarrok eta enpresek, erosi behar dugu energia hori, oso prezio arestian, beraiek segulako mozkinak irabazte dituzte, eta gu pobretzen gara modu masibo batean. Horren parean beste eredu bat sortuko balitz, publiko herritarra, nolait komunitate energetikoen planteamentua garatuko balitz beste eskala baten,
horrek dimentsio berri bat irekiko luke ez ezaguna, esan dut, estatu mailan ez legoki halako presidenteri. Beraz, uste dugu, merezi duela eredu hori esploratzeak. Ez dakit zentzu horretan zer iruditzen zaizuen Arantxa Tapia sailburuak egin berri duen eskaera esan du, gaur egun martxan jartzea eskatzen ari diren proiektu eoliko guztien prozesu administratiboak erraztea edo eskaera hori luzatu du, horrela 4-5 urte barru gauzatuko liratekela eta beraz energia propioaren emendatzean dituko litzatekela eta horrela mendekotasun energetikoa murriztu. Ez dakite zuek horren aldeko izango zinaketen? Lehengo eta behin, eskatuako litzaiokena Eusko Jaurlaritzari eta Arantxa Tapiari da, mai gainean jartzea zein den estrategia energetikoa. Zein da estrategia, zein da plantamentua. Energia fosilak erretzen jarraitu, horri energia berriztagarriak gehitu eta hazkunde logika hontan jarraitzea gogota sakonagorik egin gabe. Alemania 2014an egin zuen efizientzia energetikorako plan nazional bat, eta bertan planteatu zuen 2050 urterako murriztu beharko lukeela Alemaniak 2008ko konsumo energetikoaren erdia. Zein da Euskal Herriak zentzu horretan jartzen dien, bere buruari jartzen dien helburua, 2050ari begira. Eta halako bideo bat urratzeko ze hildo jarriko genituzke martxan. Hori, adibidez, konsumo energetikoari dagokionez. Hau da, zein da helburua? Energia fosilak ordezkatzea, energia berriztagarriengatik, gaur egun daukagun konsumoaren zati bat berriztagarri bihurtza eta beste bat gutxitzea, ze neurritan, nola, ze plazotan, ze helburu jarriko ditugu zentzuetan, eta bar. Eta gero, zein da planteatzen dugun eredua? Energia bertan ekoizteko gure energia konsuma lurraldetzeko eredu guztia dira baliagarri, berdin ontza jotzen dugu orain arte Iberdrolak eta bare garatu duten eredua, Starcraftek irekitzen duen bide hau beste eredu bat gehiago da, edo hortik ate hori esploratuz euskal eredu bat definitu beharko genuke. Eta zeintzu dira eredu horien ezaugarriak. Eta guzti hori, hausnarketa hori, mai gainean egonda, aztertu beharko genuke, zeri irekitzen zaizkion ateak. Nola prozedura administratiboak askartzeko. Evidentea da, klima larrialdian gaudela, eta zientzia dioskula oso denbora gutxian murriztu behar ditugula gure CO2 emisioak. Eta horrek eskatzen du, konsuma murrizte, eta eskatzen du aldi beran eta eskutik energia berriztagarriak garatzea eta energia fosilak ordezkatzea. Baina ez edozein modutan. Eta ez edozeren bizkar, estrategia energetikoa beharko litzateke, nazionala, koherentea ikuspegi territorial batekin, eta horren baitan aztertu gauza asko, baina gaur egun olakorik ez dago inundik inora. Eta jarraitzen dugu garapenkeria logika baten, ez? Eta orain, energia berriztagarriak garatuko ditugu dagoenaren gainean. Eta goazen, gero ez da gehiago gehitzera, etorkizunik ez daukan bide baten. Lehentxago, aberastasunaren banaketaz aritu gara zerga erreformaren aipatzeko, baina beste proposamen bat ere luzatu duzue, abiadura handiko trenaren hainbat tramotan moratoria ezartzea eta 5.200 milioi euro eskuratzea albidetuko litzateken neurria edo, eta horiek nolabait beste lentasun batzuetara bideratu, ez esaterako zerbitzu publikoetara. Uste dut egun berean ez bada hurrengoan, justo Espainiako gobernuak diru partida berria iragarri zuen aurrekontuetan 2023-rako. Ez dakite zuen proposamenaren bideragarritasuna edo nola ikusten duzu? Hau lotzen dut aurreko galderarekin, ez? Pentsatu dezakegu energia transizio eta klima larrialdiari eta krisi ekologikoari aurre egin dakiokela orain arteko garapen ereduarekin jarraituz. Eta ikuspegi ekologiko bat alboratuko dut, nahiko azpimarra egin dut horretan, eta jarriko dut gizartearen eta biztanlegoaren segurtasuna erdigunean. Zientzia diosku eta datu daude esateko krisi alimentario global baterantz goazela. Eta datozen 10 urtetan Euskal Herriko lehen sektorea gainbera joango da. Hau da, gaur egungo baserritar eta jaben, instalazioen jaben gehiengo edo porcentaje altu bat nagusia da, eta 10 urtetan erretiratuko da, eta ez dago erreleborik baldintza honetan. Beraz, halako testu inguru historiko baten Euskal Herria adituko da lehen sektorerik gabe.
Galdera da, ze inbertsio publiko behar da Euskal Herrian lehen sektorea zutik jartzeko. Baina jarraitu ezagun, zenbateko inbertsio publiko-pribatua behar da transizio energetiko hori egiteko. Ez badugu nahi, nolabait, gure energia sektorea multinazionalen esku utzi. Zenbateko inbertsioa behar da klima larrialdien aurrean behar diren adaptazio eta mitigazio politikak garatzeko. Ikusi dugu Nafarroan ze gertatu den udan, zenbat hektarea ere diren. Hori gertatuko da, hemen datozen urteetan. Hori eragozteko behar dira inbertsio publiko handiak klima larrialdiaren mitigazio eta adaptazio politiketarako. Ze inbertsio behar da Euskal industriak ezagutuko duen errekonbertsio industriala modu ordenatuan egiteko. Eta gaurtik maigaina jartzeko karbono urriko eta baliabide urriko ekonomia baten eta ekonomia digital baten Euskal ekonomiak zer eta nola ekoitziko duen. Zenba baliabide publiko behar dira transizio industrial nolabait alik eta ordenatu bat gaurtik pilotatzeko. Halako lehentasunetan inbertitu nahi bada, beste oso batzuk alboratu beharko dira. Edo beste era batera esan da. Abiadueneko trenean 10.000 milioi euro inbertitzeko hori da proiektatua dagoena. Abiadueneko trena gehi bestelako azpigitura, garraia azpigitura batzuk proiektatua duenak. Hortan inbertituko gaitu 10.000 milioi euro, hortan beste lehentasunago kalkulatuko ditu. Hau da, zertan inbertitzen den erabakitzen denean, erabakitzen da zertan esten inbertitzen. Ze baliabideak mugatuak izango dira. Eta beraz, hemen segurtasunaren inguruko eztabaida badago. Populazioaren, Euskal gizartearen, Euskal Herriaren segurtasun alako testuinguru historikoan bermatzeko behar ditugu sekulako inbertsioak lehentasun batzutan. Eta horiek kalkulatuko ditugu alako azpigituretan inbertitzen jarraitzen badugu. Gure ustez azpigitura horiek dira iraganeko azpigiturak. Dira atzean utzi behar dugun garapen eredu baten azpigiturak. Eta reflexio hori egiten ez badugu, oso bideokerretik joango gara. Proposamenak aurkeztu duzuen hitzarmenak berak baditu nahikoa zertzela da gehiago, denbora zurri gabiltza eta azken galdera batekin amaituko genuke, gure kezkarako edo izaten den soldataren gaiarekin, izan ere KPI-aren araberako igoera plantatu duzu hitzarmene horretan, baina jakina da, ez da KPI-a inoiz baino tasa handiagoan dagoela, enpresarek diote ezin diotela horri heldu, eta behar da ez dakit eredu gisa erabili daiteken edo ez, baina hortxe dago Espainiako gobernuak sindikatuekin langile publikoei begira datozen 3 urtetarako adostu dituen soldata igoerak urtez urte 3% bueltan oso urrutik KPI-ari dagokiona. Egingarria den neurria da? Reforma laboralen testuinguruan uste dut Euskal Herrian alderdi politiko gehientsuenek eta sindikatu guztiek bat egin zutela bertako negoziazio kolektiburako esparrua blindatzearen beharrarekin. Eta hori izan zen aldarrikapenetakoa mahaigaina jarri zena erreforma laboral horren negoziaketan, eta de hecho hori izan zen arrazoi nagusitako bat erreforma laboral horri ezetza emateko. Bestetik, 2017an EAen akordio interprofesional baten aukera landu zen. Hori ez da garatu, hori ez da operatibizatu, ez? Beraz, egin marko genukena gai hontan ere herri bezala jokatzen hasi, ez? Eta zentzuetan asko harritu gintuen, Urkullu lehendakariak politika orokorreko plenoan esandakoa, ez? Ze planteatu zuen errenta itun bat Espainian egin behar dela. Baina errenta itun bat Espainian egingo balitz, Euskal sindikatuek elukete alako negoziazio edo alako elkarrezketa esparru baten ordezkaritzarik. Beraz, Euskal langileak eleudeko ordezkatuak alako. Eta bestalde esaten duguna, zertarako dauzkagu bertan instituzioak, ez? Zertarako daukagu parlamentua, zertarako gobernu bat, espada, politika egiteko, Euskal politika egiteko, eta ez Espainiaren menpe egoteko, Espainiaren zain egoteko. Hemen badukagu gaitasun aski, alako akordio interprofesional bat planteatzeko. Eta hor, elementu ezberdina jarri behar dira maigainean. Confebaskek, uste dut ekainean esan zuela, soldaten igoeretan inbertitu baino, igual enpresan, ez? Inbertsio produktiboa lehenetxi bat zela. Eta guk erantzun genion, eta hori baino lehen, enpresariek edo konpromiso hartu beharko luketela dividenduak banatu ez, eta enpresa sortze duten aberastasun guztia enpresetan gelditzeko, ez? Halako dialogo bat posible baritz,
nik uste dut sindikatu eta enpresarien eta gobernuen bitartekaritzaren bidez posible litzatekeela hausnarketa sakon bat egitea. Eta planteatzea neurri batzuk, izan daitezkenak progresiboak, ez? Kasu batzuetan, eta sektore ekonomiko guztiak ez dira berdinak, ez? Langileek beraien gaitasuna eta erosalmena galdu ez dezaten, urte batzuen perspektiban, eta hori baino gehiago ere bai, ez? Eta da, enpresa ereduan inguruko ariketa sakon bat egiteko. Zein da Euskal enpresa eredua? Zer da, datozen garaietan, zein da Euskal Herriak behar duen enpresa eredua jakinik, kanpoko kapitala sartzen ari dela, bertako enpresak erosten ari dela, eta erabakimena galtzen ari garela, ez? Nik uste du hor badagoela esparru oso bat landu daitekena eta landu bardena, ez? Baina hartarako hasi bargara Euskal Herritik Euskal Herria pentsatzen. Goizeko 9 eta 11 eman digute dagoeneko Peio Txandiano Bilduko programa zuzendari eskerrik asko gaur gurera etortzeagatik. Bale, mi esker zuei. Hurren arte.